ikerketa geologiaren hainbat esparrutan kokatu daiteke. Alde batetik paleontologia egiten dut, hau da, aintzinako izaki bizidunek utzidako aztarnak edo fosilak aztertzen ditugu, eta beste alde batetik fosil horiek aurkitu ditugun arroken propietateak aztertzen ditugu. Nire kasuan paleomagnetismoa. Orduan, fosila ardatz hartuta, ondorioztatzen dugun informazioa lehenengo da arroka ze adinetakoa den, eta behin arroka hori ezagutzen dugunean noiz sortu zen, ze adinetan sortu zen, fosilen bidez ondorioztatzen dugu iraganeko klima nolakoa zen, edo inguruneko iraganeko ingurune hori, arroka sortu zen ingurune hori nolakoa zen, hau da, paleoekologia egiten du. Orduan, alde batetik biostratigrafia, arrokak datatzea, eta beste alde batetik paleoekologia, iraganeko klima nolakoa zen ondorioztatzea. Miozeno garaiko klima aztertzerakoan, galderari garrantzitsuena da nolakoa izan zen klima, eta klima horrek nola evoluzionatu zuen denboran zehar. Nire tesian Miozeno garaiko arrokak aztertu ditugu, duela 20 eta 15 milioi artekoak zehazki, eta hor aldaketa klimatiko bat gertatu zen. Eta ikertu dugu, edo ikusi dugu, itsasoan eta kontinentean desfase batekin erregistratzen dela. Orduan, galderetako bat da, zergatik gertatzen da desfase hori, edo behintzat zergatik erregistratzen den desfase horrekin, eta bigarren galdera da, zer gertatu zen, nola sortu, edo zer izan zen aldaketa horren sortzailea, eta nola evoluzionatu zuen aldaketa horrek. Nondik etorri zen eta norantz jo zuen. Eta iraganekoa aztertuta, konparatu gaur egungo aldaketa klimatikoarekin, eta gaur egungo aldaketa klimatikoa nondik datorren eta norantz jo dezakeen ondorioztatu edo aurreikusi. Nire tesian Nafarroako errege bardeak aztertu ditut, 3 edo 4 arrazoi nagusigatik. Lehenengoa nire zuzendariak hori proposatu zidalako, eta eskertzen diot. Bigarrena, bardetan oso landaredia gutxi dagoenez, arrokak oso erraz ikusten dira, eta guk arrokak aztertu nahi ditugu. Hirugarrena, arroken estratifikazioagatik, arrokak daude estratifikatuta sortu ziren modu berdinean, sarrena daude behean eta gaztenak daude goian, eta azkeneko milioi urteetan ez dira mugitu. Orduan, guretzako oso erraza da interpretazioak egitea hortik. Eta laugarren arrazoia da, eta agian garrantzitsuena edo, bardetan aurkitzen dugun adineko erregistro fosilik ez dagoela Europa osoan. Erregistroa badago, baina ez dago erregistro hain ona edo hain jarraia. Bardetan aurkitzen ditugu duela 20 milioi urtetik, duela 15 milioi urterako arrokak. Jarraiki, inongo faiari gabe. Eta horrelako erregistro jarrai bat Iberiar penintsulan ez dago, eta Europa mailan oso gutxi daude. Euroarroko beste azternategi batzuk ikertzen ari gara orain, geologian eta paleontologian azternategi ezberdinak aztertzen ditugu, puzzle baten piezak bezalakoak dira, eta gure helburuetakoa da puzzle hori osatzea. Orduan, informazioa hartzen dugu leku ezberdinetatik, pieza ezberdinak hartzen ditugu, eta puzzle osoa montatzen dugu. Eta azternategi ezberdinetako informazio horrekin hori egin nahi dugu. Zenbat eta gure puzzlearen pieza gehiago lortu, informazioa zehatzagoa eta hobea izango da. Orduan, ikerketa ildoa berdina da. Jarraitzea ikertzen fosilak eta fosil horiek iraganeko ze informazio ematen diguten. Ulertzea iraganean zer gertatu zen Ebro arroan. Ebro arroa aztertzen dugu Iberiar penintsulan Miozeno garaiko erregistro fosil garrantzitsuenetako bat bertan dagoelako.